Urkina, Ondarrutarra, Ondarrun bertan kokatzen naz, nahitxe igual eskualde guztin mogiteko aukeriukiko neuken, eta elektrizidako lanetan oinarritxute dakat enpresi. Bai, elektrizidako alor horretan sartu ezkero, energia berriztagarrixetan, batez be, fotovoltaikan zentrako nitxake. Ikasketak eta formazioa guzti, elektrizidadetik junarren, energia berriztagarrixetan be, sakonduta dakat. Eta, bueno, hasina proiektu batzukin, eta aurra behide espero dut ikusitxe gaurrengo transizio energetikune arire zer datorren eta zer egin bideuen, orduan, nik uste dut erronka politxi xaleikela eta pres nagoela. Eta sari honekin, ez dakit, azkanin beti torten dando. Orduan, ez erramintxo garrixak o inbertsinoi diferentik etxeko, esparru diferentitan ondo torrelika.